Dotrina jote ginen, 11 urtekin komunidioa. Bueno, azte ginen komunidioa iten, komunidio txikia, baina horrez genuen, ez ginen joten oain bezala 6 urtekin joazte dia, gazte dia, lehen ugotik gazte dia oain, 6 urtekin ustek. Ikasten dotrina eta hori, baina hori ere eskolan ikaste zan. Dotrina eskolan ikaste zan. Eta 11 urte genitu nian, jote ginen Eliza. Komunidio iteko. Komunidio general esate zan, handia. Komunidioa ingenun 11 urtekin. Hemen altzan. Ospakizun berezia egin zenuten, Bai, bueno, esan dizut eta 11 urte ginaz, azte ginen Eliza orduan komerziate genuen Eliza. Eta izaten genuen hartze ziguten dotrina. Eta jakin inbier izate genuen, goizien izate genuen, ez dakizin bat denbora izate genuen, ordu urtein bat, ez dakizin baten bat esan, baina hori hola zen, eta dotrina joan bier izate zenuen. Eta hartzen zigun dotrina, zeak, apaisak, batzutan, baita zeak hartzen zigun. Zeak kristau zabilenen, orduan zemia zan, denboan zemia zan, zakristaua, eta harrek igual hartzen zigun, dotrinak pasatzen zigun, eta hola zitezan. Eta gero jartzen ziguten apaisak, zea bat, egun bat, komunidioen behar gendun eguna. Eta orduan joten zan dena zuriz jantzita. Eta joten zan generalian, da, oain bezala ez da nahi dunak, zera baina general zuriz jote ginen. Eta horiek zian sakristauak enbierzun lana, horri biltzizan, eta Elizako gauzak egiten, nahi bierzun sakristauak. Arren, zera lantetia hori zan, sakristau, eta gero aita hitzan nien, zemia zeritzizun, eta zerora ge, izan dizutena. Hori. Ordu baldak izan zeite zen, komunitu egiten zen nien, ama jote zen, zer komunitu gintakoak bez familitartako eta txeta jote zen, zeite komunitu nola egin genuen, eta jazta. Baina txian egiten genuen, bazkai espezial bat eta kitxo. Hori bezen? Ez, hori, bazkari berezi bat edo zerbait egin zen? Bazkari berezi bat, beti. Berezi bat, holakotan... Zenideak etortzen ziren? Ez, txekuak, etxian bakarrik, ez. Zenideak ez etxian. Etzan imitatu ikizaten orduan, ez. Zatik orduan gainea zezan nola zanen dizuke. Oain bezala ez da... Etxien etxekoak izaten ginen bakarrik, gauza guztitako, bezala. Bakarriko imitatuak izaten ziren zabarziletan, eta hola etxian. Eta guk, ospatzen genuen etxian, gure urte betetziak, eta hola, ospatzen genitun. Por ejemplo, gainotzen, urte betetzia genuenak, beti zelebaratzen genuen. Gainotzen, imitatu gabe, etxekoan, beti bazkatza espeziala.